Uzet gera da, Bai, gero da. Atea joko dut. Kaixo, zuetzarete kastainako parte hartzaile. Bai, gu gara. Bale, baitxaron momentu. Bale, hendik. Lehenengo esaten, zuzu. Bale, ez da? Bai. Bale, hasi nintzen. Kaixo, esan dezun bezala ni Falu naiz. Senegaretik nator eta Orioko Arnaz gunean sartzea gustatuko litzakete. Batez ere euskara ikasteko asmoa dudala, Orio aukeratu dut, oso herri polita eta txikia eta lagungarria delako eta kastina pasatzen badut euskara ikasteko aukera gehiago dudalako. Oso ondo Falu esan hurrengoari pasatzeko, ez? Hala, osizia, animo. Kaixo, Alba. Kaixo. Hasi mesedez. Kaixo, soy Alba. Ez dakit oso ondo euskeraz eta estoy aquí bakarrik nire lagunak sartu direlako. Y yo también sartu nahi dut. Bale, Alba, nahikoa da, deitu hurrengoari. Aiora pasa. Bale, eskerrik asko. Oso on. Eskerrik asko. Hasi nahi dasunean, Aiora. Bai, noski oraintxe. Egunon, Aiora naiz Donostiatik nator eta nire historia laburduta kontatuko dizut. Txikidanik nire gurasoak euskara erakutsi zidaten eta beraiek ez zirelako Donostiko guraso guztik bezala. Eta euskara ondo dakidanez, Orioko Arnazgunea sartu nahi nuke, euskara ez dakitenei laguntzeko eta hobeto ikasteko. Mila esker, Aiora, oso ondo dago joan zaitezkete etxera. Bale, mila esker, aio.